Euskal herritarra da, Euskal Herrian, bizi eta lan egiten duen oro. Hala esan genuen, orain dela 60 urte, eta gaurkoan berresten dugu. Hala zen eta hala da. Ultraeskuina eta fasismoaren presentzia instituzionala eta balioetan eragiteko duen gaitasunaren gorakada bizi dugu azkenengo urteetan. Hori ukaezina da. Gizon, zuri, aberatz eta heteronormatiboan oinarritutako boterea arriskuan jar dezakeen edozein errealitate disidente dute jomugan. Nazio, arraza, genero, sexu identitate edo klase batzuk kriminalizatu eta kolpatuz. Fasismoak etzai bihurtu ditu pertsona razializatuak, emakumeak, gorputz disidenteak, pobreak eta euskaldunak, besteak beste. Txiki eta otaegi bezala, abertzalea gara antifasistak garelako, eta antifasista gara abertzaleak garelako. Txiki eta otaegi Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokara batu ziren, zapalkuntza eta injustizia ororekin amaitzeko, eta hala egiten dugu guk ere. Berriz, esango dut, Euskal Herritarra da Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Eta guk guztiekin egin nahi dugu bidea, guztiekin borroka, guztiekin erabaki eta aske izan.